Ni Bilbon jaio nintzen eta nire lehenengo urteak, 25-26 urtera arte Bilbon bota dodaz guztiak, jaio nintzen Indautxun eta bizinaz Bailen kalean eta gero Zabalburun. Orduen bilbotarra naz, bilbotarra sentitzen naz eta horregaitik pentsatu neban, aukera ezin hobea izango zala bilbotarretzat lan egiteko udaletxetik. Eta hori alde batetik eta bestetik EH Bilduko baseak eskatu zoztielako eta onartu nun eskakizun hori. Umeetan, toki guztietatik, baina gogoratu behar badut gauza bat edo toki bat, gogoratuko dodana da parkea, Bilboko parkea. Guretzat esan el Parque de los Patos. Eta horra joaten ginen gurasoekin egoazelako eta batez be bizikletak egoten zirelakoan, eta aukera egoten zen alokatzeko bizikletak eta hortik ibiltzeko. Eta gero joaten ginen asko ere Artzandara. Han gogoratzen dut Artzandako bueltaketa, baina gero patinetan ibiltzen ginen handik Artzandatik, eta gero alde zarrea, aitaren ama, nire amama, Barrenkalle Barrenan bizi zalako. Eta egoteko plaza berria. Inondik inora da gehien gustatzen jatan tokia. Orain igual batzutan jende asko dago eta momentu konkretu batzuetan turistak ikusten duzuz eta bere izaera aldatzen da. Baina niretza da oso toki polita, itxita dagoelako, moten dutzuelako aukera jendearekin egoteko, harremanatan erresten duelako, eta gero dauden tabernak eta betiko tabernak direlez, niri asko gustatzen jat. Gustatzen jat asko adibidez joatea kafe bat hartzera Bilbao kafera, eta lagunekin geratzen da zenean askotan Victor kafetegian geratzen gara. Egia esateko izena ez dut ondo gogoratzen, El Crimen Imposible uste dodala, eta idazlea da Gran Bretañako idazle bat. Nire asko gustatzen jataz olako liburuak. Nik irakurtzen dodaz gauza asko, nire eguneroko bizitzan, eta orduan aukeratzen dodazenean beste liburuak, aukeratzen dodaz batzuk ez pentsatzeko. Hau da, irakurtzeko eta sartzen naz horretan, eta azkeneko hori izan da. Erosi dodan azken diskoa izan zen Ruper Ordorikarena, eta regalatu zoztien azkena bi izan ziren, Gariren azkena eta Laotxoarena. Ez jat askori gustatzen eta gainera normalean nahiko berandu ailegatzen naz etxera eta orduan ez dute ikusten, oso gutxi ikusten dut telebista eta ez naz bere telesailaren zalea. Azkena ikusi dodana izan da dantza filma, hori izan da azkena eta egia esateko oso polita iruditu jatan. Nik lotura oso zuzena dauka dantzarekin eta orain nolan batean bate esan behar badut, hori esango nuke. Nik uste dut zoriontzekoa dela. Nik gogoratzen dut talde hori hasi zanean zer nolako borroka egin behar izan genuen konpromisarioen asanbladatan. Oso baldintza txarrean egoten zirelako eta ni konpromisarioan azelez lantalde bat sortu genuen beraien baldintzak aldatzeko eta soldata duina izateko eta baita ere behar diren gauza guztiak bere eskuetan jartzeko. Hori oso gogorra izan zen, oso zaila izaten zalako hor egoten ziren pertsonai konbentzitzea, baina nik uste lortu genuna eta hortik aurrera badana joan da gorantza. Nik uste dut beraien implikazioa oso importantea da, eta niretzat importantena da errepresentatzen dabiena. Hau da, beraiek orain erreferentea dira, ez bakarrik neskentzat, mutilentzat bebai, eta hori gauza importantea da, zaindu behar dugu, altxorra da guretzat, eta zaindu behar dugu. Eta esango nuke gainera, atletiren emakumen taldean dauden gauzak direla Estatu Espainolean eta Euskal Herrian ziurre baiet, hobien dauden tokian. Eta hori nik uste dut importantea da. Eta horrek isladatzen du beste gauza batzuk ez, aurrera pausu gehiago emon behar dira, baina atletikek aurten martxoak 8an
emanaldi berezi bat egin zuen, aurten ere sari bat emondotzi emakumei. Nik uste dut gauza batzuk eta besteak batzen baldin badugu, bide honetik goaz, naiz eta gauza asko faltan oraindik egon. Buruhandiak eta erralde horien kale jira. Hori da niretzat oso gauza polita eta urtero etortzen naz. Lehen etortzen nintzen ni bakarrik eta orain etortzen naz Bilobekin. Bilbotarrek, gu gara erreferente bakarra eta importantena. Zu joaten baldin bazara edozein tokira, Bilboko jendeak beti esaten du ni Bilbokoa naz. Eta nik hori beti lotzen dut amengo izarearekin, amengo nortasunarekin, eta pitzitzik esaten zuen esaldi batekin. Soy de Bilbao y no me importa decirlo estando en cualquier lado. Nik egiten dut normalean eta esaten badozti eta eskatzen badozti, ez dukot inongo arazorik hori egiteko gainera. Hori egiten du Beti Jaialai, eta Beti Jaialaieko kideak ezagunak dira, gurekin askotan emanaldi desberdinetan parte hartu dutelako, eta dantza egiten duena gainera nire bikotea izan da. Ez dakit nola esan, bilbotar batentzat eta Bilbon bizidan pertsona batentzat herri honen alkatea izatea da gauzarik onena. Nik ez dekot hitzik hori esateko. Ez daukate esaldi bat identifikatzen duena sentituko dodana, baina batez be sentimentua da gauza bat, egin beharra da beste gauza bat, eta orduan nik jendeari esango niokena da, alkatea izaten banaz, beraiek kontutan hartuko dutela eta konturatuko direla ez nazela ni alkatea, baizik beraiek izango direla alkatea, ze gauza guztiak beraientzat egingo dugu zelako.